guztioi eta ongi etorri bigarren kafera lignina usaina dario egunari eta ostirala da. Poxi gaude. Lignina usaina dago, liburutegien barkatu mundu eguna delako. Eta asko maite ditugu liburutegiak. 1987 urtero ospatzen dugu egun hau herrialde askotan. Literatura zaleentzat egun pozgarria izaten da, baina ospakizunaren jatorria ez da hain ederra. 1982an Bileknika Sarajevoko liburutegi nazionala suntsitu zuten Balkanetako gerraren baitan. Aldatu egin zara, baliteke egia izatea, maitia. Sua itzali da dio ibilbedik, baina etzen sua itzali gau hartan 1982ko abuztuaren 24-tiko 25-erako gauean Sarajevoko setioan galera handi bat sufritu zuen hiriak. Fosforozko bombekin egindako kainoi kolpe serbiarrek liburutegiko eraikina guztiz suntsitu zuten. Horrela, zati handi bat desagertu egin zen. 2 milioi liburuki baino gehiago, 700 eskuizkribu, bosniar liburu eta argitalpen historikoen bilduma ordezka ezina, eta 155.000 bitxikeria bibliografiko baino gehiago. Hondakinen artean, herritar eta liburutegiko langile talde bat altzuten guztia egiten saiatu ziren eta salbatzen saiatu ziren dena. Batzuek bizia galdu zuten inguruan frankotiratzaileak baitzeuden. Galdutako liburu horiek kulturaniztasunaren isla ziren. Herri baten herentzia, memorizidio bat izan zen. Horregatik, Bedran Esmailovic musikariak biolontxelo hartu zuen, dotore jantzi zen, eta hondakinen artean musika jo zuen. Irudi hori hiltzatuta geratu da askoren memorian. Eta 2014an berriro iriki zuten liburutegia eta gaur egun eraikina bisitatu daiteke. Tamalez hori ez da beti gertatzen. Izan ere suntsitutako liburutegi eta sari bagara ezin dugu aipatu gabe utzi Alexandriako liburutegia, Egiptoko liburutegi historikoa. Ez dakigu asko liburutegi horri buruz. Kristo aurretik 3. mendean sortu zela, Ptolomeo lehenengo Soter faraoiak aginduta eta Kristo ondorengo 3. edo 4. mende inguruetan arrastori gabe desagertu egin zela. Esaten dutenez, gizakiaren obra guztiak biltzea zuen helburu, garai eta herrialde guztietakoak, gerorako bilduma ilezkor moduko batean sartu behar zirenak. Hainbeste idazki biltzeko, erregeak munduko errege eta agintari guztiei eskatu zien mota guztietako autoren liburuak helarazteko. Hau da, poetak, medikuak, historialariak, prosistak, filosofoak, pentsa, munduko jakintza guztia leku bakar batean bilduta. Bila zebilen, hotzan du gongoa. Ezagun bidetako soldakartuan, beldurraren aurpegi zurbila, ilotzaizean bezala, ilotzaizean bezala. Liburutegi ugari bisitatuko nituzke aukera izan ezkero adibidez, Austriara joango nitzake. Bertan dago Admonteko Abadia liburutegia 1776an Europar estilo barrokoan eraikitakoa. Munduko abade liburutegirik handiena da. Liburutegiko 7 kupuluak Bartolomeo Altomontek egindako fresko harrigarri zapainduta daude. Eta behean, 70.000 liburuki daude. Abadiak ia 200.000 liburu ditu guztira. Erliebe ugariren, marmol arrosazko zutaben eta urre eta zurizko estetika harrigarriaren artean. 1885an sute batek ia monasterio osoak iskali zuen, Abadia liburutegi txundigarria eta bere liburu ederrak izan ezik. Gainera, esaten dute Admonteko Abadiaren liburutegia inspirazioa izan zela 1981ko Beauty and the Beast edo Ederra eta Piztia filmerako. De paleta!
oye una canción que hace suspirar y habla al corazón de una sensación grande como el mar. Algo entre los dos cambia sin querer, nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia soy. Oso gustura gaude, baina zer iruditzen Frantziara joaten bagara. Oso ondo. Frantziako Bibliotek Nazional, BNF izenez ere ezaguna, ezagutzera joango gara, bai? Oso ondo. Osotara 5 kokalekuk osatzen dute. 4 Parisen eta 1 Avignonen. Guztia dira ederrak, baina agien bereziena Richelieu izango da. Erdi liburutegi eta erdi museoa. 17. mendeko jauregi zar batean dago, eta 2022an amaitu zuten 10 urte baino gehiagoko berritze lan prozesua. Gainera, guztientzat dago irikia orain, lehen profesionalek, ikaslek eta ikertzaiek zuten soilik bilduma zoragarrietara sartzeko eskubidea, orain guztiok. Richelieuko txoko guztiak bisitatzeak merezi du. Lorategitik eskaeran dira, baina ikusgarren agian areto balatua izango da. Bertan, 9.000 komiki omen daude. Je distribue les swings et les uppercuts, ça fait, et ça fait, ou bien, ou parfois même. Viens petite fille dans mon comic strip, viens faire des bulles, viens faire des et des. Viens avec moi par-dessus les buildings. Eta oso urrutira joaten bagara, adibidez, Australiaraino, Melbourneen, Victorian dagoen estatuko liburutegia bisitatzera adibidez. Bilduman, hiriko sortzaileen egunkariak daude eta baita James Cook kapitainaren folioak ere. Esaten da, liburutegi hau munduko liburutegirik handienetakoa dela. Xakerako areto bat ere, omen du. Eta urruti ere urrengoa. Ego Koreako Haensa Tenpluko liburutegia. Liburutegi honen eraikin zaharrera iristea ez da erraza, Konplexuko eraikin guztiak zeharkatu behar dituzu eta liburutegiko lehenengo atera iristeko 108 eskaloi igo behar dira. Gizakien 108 larritasunak irudikatzen dituzte. Munduko liburutegi garrantzitsuenetako bat da. Bere eraikinetan baitago Koreako Tripitaka. UNESCOk 1995ean gizateriaren ondare izendatu zuena. Tripitaka 91.200 eta 58 inprimatze taula dira, guztiak inprentaren aurrekoak. Never ending forever, baby. You are my universe, and I just want to put you first. You are my universe, and you make my whole life inside. 어둠이 내겐 더 변했었지. 길어진 그림자 속에서. Eta Josef Egiguren Memorial Library bisitatzen badugu, Boizin dago, Aidajon, Euskal Museoan kokatuta eta bertan euskarazko liburu asko dituzte, Aberen etxaldea, Agor Valentin, Anzturaren artxipilagoa. Begira bertatik Boisetik iritsi berri den albistea aurrengoa. Gloria Totorik hauena, Egurrola Boiseko ikertzailea jasu du, Eusko ikaskuntzaren Manuel Lekuona 2025 saria. Urtero, euskal kulturari egindako ekarpenagatik nabarmendutako pertsonak saritzen ditu sari honek, eta ikertzaileak euskal diasporaren alde egindako lana goraipatu du epaimaiak. Kultural, historiko, politiko eta diplomatikoan izandako zeregin aitzindaria azpimarratu dute, baita euskal errealitatearen nazioarteko ezagutzari egindako ekarpena ere. Batzuetan oharkabe nostalgiaren beso gozotan galtzen naiz ta ume itzuli aitonaren txori usaindun jerse granate hartara barrez musu dena. Baizu hemendik zorionak eta gure eskertzarik handiena liburutegietan lana egiten duten guztiei. Gora
liburutegi publikoak. Gora, baina gaurko gonbidatuak ere aurkeztu beharko ditugu, ezta? Bai, noski. Xabier Ormazabalek abes batzen Europako sari nagusia aurkeztuko digu. Filipinak, Indonesia edo Letoniako abes batzak ariko dira bertan. Eta nor naizen baneki lan berria estrenatu zuten joan den astean Arte Drama eta Axutek eta bertako taldeko 3 kide izango ditugu gaur gurekin. Eta Neko Gerrika Beitiarekin ariko gara mundu bat elkarteko presidentearekin. Euskal instituzioei Israelekin harremanak mozteko egin duten eskaeraren arira. Ba horiek eta kontu gehiago. Baita Taylor Swift tardean izango du gaurkoan. Ez da etorriko, baina hementxe izango dugu. Ez da naire. Urriak 24 ditu eta ostirala da. Eire borrokalari dator. Zuekin, Oiana Maritorena genbe. Egunon. Eta zuekin, niretzako aspaldiko partez, Eire Maia Manterola, egunon. Brat. Bai, gaur galaz. Gaur galaz. Elegante. Konturatu naiz ez udalan ere buru aurkeztu, ni Oiuri Ezeiza Arandia naiz, eta hemen nago beste 2 erregina hauekin, 3 erreginen maila osatuta urriaren 24ean, bigarren kafearen 1054. Saioan, liburutegien mundu egunean, bigarren kafea hartzeko prest. Ez gara bereziak kantatzen dut ausardiaz baino. Eta bai, gaur liburutegien mundu eguna da, baino txatean gogorarazi digute bihar pastaren eguna dela. Beraz, pasta jatera. Disgustos. Galdetzen digute Eire, aipatu duzunelako galaz jantzita zatozela, ea zer duzuen gaur galaz juteko? Ezer, baino gaur Taylor Swift hitzengo dugu. Eta azken aldian egon da hor liskar bat, Charlie XCX artistakin, eta bueno, gaur Taylor hitzeite genunez, Charlie kamistakin etorrenez. Oso ondo. Bueno, gauzatxo gehiago ere esan dizkigute, baina maite dutekin abiatuko dugu saioa egunero bezala, eta Oiana Maritonera genbek jarri dit aurpegia, esan ez, ama maite dutak, ez dakit zer den hori, 1054. Saioa da, baina zer ote da maite duten kontu hau, badakizu zer den ez da? Bai, badakit zer den. Eta ostiralero, ja, buruak ez zite, imaginatu zuri ez, Goiuri, bai, egia esan ez kexatu. Bai, bueno, liburutegien eguna dela aipatu dugu, eta nik egia da, maite dudala asko liburutegietan sartzean sentitzen dudan sentsazio hori. Uste dut ez nukela jakingo deskribatzen, baina gertatzen zai bai liburutegiekin eta baita liburu dendekin ere.
Eta onartzen dut, herrialderen bat edo hiri bat edo bisitatzera joaten naizenean, askotan aurretik bilatzen dudala ea liburutegi edo ea liburu denda bereziren bat baote dagoen bertan. Batzutan aurkitzen dut agian interneten edo, bestetan ez, eta bestetan topatzen dut bertan ez, zeola beresia edo, eta izugarri gustatzen zait. Eta askotan, beste hizkuntza batzuetan bakarrik egon daitezke liburua, kanpoan ez, beste herrialde batean zaudenan adibidez, baina sentsazio hori liburuen artean egotearena izugarri maite dut. Eta aipatu dugunez, hortxe. Ederra. Oien, Bukatu intzegu. Isildu egin da olaia izi arte. Olaia bale bat eskantzatzen utziko dizugu. Eta, venga, Alex, Warren, berotu, ateratzear zaude eta. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane our masterpiece. Eta ire, zuk zer maite duzu? Bueno, atzo egon ginean, eske, nire asteburu honek tematika konkretua dakadala ura bere bidean. Orduan, atzo ginean entxeiu orokorratiten, eta, bueno, soinu probak, eta bar iten, arratsaldeko 4:00 gabeko 11:00 arte. Eta atzo izan zen, hori izan bezala entxeiu orokorra, eta hor, ja, kontzertua osotasunean bezala eman zen, baino, bueno, guendikan entxeioa zanez, ontzian akas batzu, baina, bueno, proba batzalako. Eta ez dakit, atzo, bueno, goeon ginean elektrizitatea 2025 partez, lehen gortean grabatu genuen Zea Maizen abestia, horren arira elkartu berriro, eta, bueno, elkartu ginean, okerrezpanao, 34-33 pertsona lehen gortean grabatzen, eta horten gea 40 inguru, 38. Orduan, ez dut spoilerrandikin nahi, seguro batemat joango ala gaur edo bihar, baino hola jarrikinan danok bek osotikan banatuta eta besten bakoitza bere aletik. Eta, sentsazio hori onduan euki lagun bat kantatzen, dana jende zingurauta, bueno, metro batean ez azkaula pertsonak egala kantatzen da danak batea ega kantatzen. Eta, bueno, oso sentsazio polita. Atzo anekdota bezala, eirezan onduan neon jarrita, eta guk ez dakau esaldeikan, guk koruak eta guaz. Eta batean eirezai argi bat jarri zioen solistana esaldi baten, eta eireza dardarkaz izan. Eta, bueno, zimaz, grasi handi jaintzegun parrasko gotaren ditun. Eta etzun momentua probestu horla bapatean ez da egite segulako beltin bat egiteko... Inbertun ere ustez. Nik esan nion, kantau! Claro. Jarri zuela kantau. Argia daukazu. Bere momentua esan. Baina batean, torrezan produkzioko pertsona bat korrika baten. Eta ane nogeneko abeslari jakin zantzio, alatu mesedez! Anei momentuak endu genio. Baina momentu hori irabaz egin guretzat. Eta... Parre asko genuen. Eta gero esan berra da hori bai, ura bere bidanen gauza esusteko asko gertatzei ala urten. Bai? Bueno, montaña rusa esateana, pixka bat horrela esan. Goitikan, betikan, denbozuan, bueno, ikusi bertunak, eta komentuko dugu aurreo. Eskatzen diet, oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernaldezatela lurra, nire arimarekin energia banaiz, gau ilunonen azken arnasketaren azkenengo, segunduetan nik ere, oiukatu egingo dut, munduak azten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, pentsat euritanten artean. Bada ez bada banoa, egaka ez bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan atea purtuetara. Bada ez bada banoa, egaka ez bada enoa, zeruak eskaintzen dian amileira.
Izugarria da bestia hau, pasada bat, bai. Ieiak tente, hau, gizon energia entzutean. dauka. Eta orain, nire maite dut abizik eta xikaxik geratuko da abesti honen ostean, baina, bueno, elkarbanatu behar dizuet. Kontua da, eta ja, entzulek esango dute, goiuri nahikoa da, isilu zaitez, mesedez. Baina, badakite dagoeneko entzulek, obsesionatuta nagoela Lubreko lapurretaren kontuarekin. Eske bai, Eta gainera, askoka. claro, misterio asko daka, baina kontua da, bueno, egun hauetan gainera lapurreten kontu honek jarraitu egin nagoela. Ze nola kontatu nuen hemen, Lubreko lapurretarekin obsesionatuta nagoela, goiuri esaten dute txatean, egunero kontuarekin. Atzo kontatu zidan entzule batek, Oroko santutegian Araban, kanpaia, santutegiko kanpaia lapurtu zutela, 2 tonako kanpaia. Ostra. Eta, bueno, antxe enkarni uste dut izena duela, bertako arduradunak esaten du, gainera ez dutela bota, ze inguruan ez dagoela belarretan eta zelaietan ez dagoela markarik, orduan garabi bat erabili dutela. Astelenetik asterterako gauean, 2 tonako kanpaia hori lapurtzeko. Bueno, nola atzo hori kontatu nuen, gero beste entzule batek idatzi dit Gorgoizean esateko, ea ikusi dudan ertzainak atxilotu duen gizonaren kasua. Ze ertzainak gizon bat atxilotu du, supermerkatu batetik, 102 boteia whisky lapurtzen saiatu delako. Ostra! 102 zehazki, mehazki. 102 boteia whisky eta, bueno, atxilotu egin dute ez, pentsatzen dut, gainera 102 boteia whisky, dirutan ere Bai, izango. Zoze izango, izango dela, baina geratu naiz, bueno, txundituta historiarekin. Eta nola, nuntzeskan diskututa. Albisteak... ezin dituzu txamarra azpin edola sartu, ez? Albisteak ez du Arrastaka jartzen. jungo zabestela hor, pixuekin. Albistean ez agertzen, nola. Ez, Baina, 102 boteia whisky, nola bait, a ber, zu gabardina jantzita ere. Ezin dituzu gainean soinean eraman, beraz, ez dakit nola, baina, bueno, atxilotu egin dute, 102 whisky botillak kendu egin dizkiote, eta, pena handiz, bukatu da bere abenturatxo hau. Bai, laburra izango zan, ez da, aventura, ez dakit hori, noiz arte aldun iraun horrek. Kontua da, nik eskatu nahi diedala entzulei, jarraitzeko horretan, lapurreten historiak gustatzen zaizkigula eta bidaltzeko. Eta honen arira atzo gauean ez nekien zer ikusi eta esan nuen, lapurren badago pelikula bat nik 12 urterekin ikusi nuena, dala Pantera Arroxaren pelikula. Bertan lapurreta bat gertatzen da, Frantzian, eta orduan esan nuen. Ikusiko. Tematika hori da, ezta? Eta gainera Beyoncé agertzen da pelikulan eske. Nik batu dit, Mr. Beanen pelikula. Pinturak entzeiola kuadro bat, hori historikoa. Bueno, eske lapurretan kontu honekin. Sortzen du orzio zeberezia. Hori bai, norbaitek topatzen baditu, Lubreko diamanteak, Arabako santutegiko kanpaia, eta 102 whisky boteiak abixatu eta guk nolabait egingo dugu ospakizunen bat hemen bigarren kafean. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez euskiaren sarea. Soinekoz aldatzen da landarea, piztiak ilak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina.
bart aldatu zenak bihar aldatzen segi bezala baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala dena aldatzen da Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gure maite dutak elkar banatuta, bagoaz kafe hutsarekin. Gisa saiatzen naiz zaintzen ametxondoa lehenetzen orain bada babestu nahi dudan zerbait zer uste baino lehen oroitzapen gara orain da hemen garden diren laino Nor naizen baneki, grazia nuke atxeki. Ilargiak soilik daki, naizela eki. Horrela amaitzen da, arte drama eta xut antzerki konpainiak elkarlanean egindako 3. lanaren teaserra. Luzon estreinaldia joan den astean eskaini ondoren, atzo bertan emantzion hasiera bere Euskal Herriko birari nor naizen baneki lanak Donostian. Eta igandera arte, Gastezen aretoan ikusgai izango dugu arratsaldeko 7:00. Antzerkia, hausnarketa ez da eztabaidarako bide izan ohi da. Askotan, erantzunak baino, galderak eskaintzen dizkigute artistek. Badakigu nor garen, jakin nahi aldugu? Edo nor izango garen? Zuzendari edo berak nahiago duen bezala bere eramailearen hitzetan, Ximun Fuxen hitzetan, inor ez da zauririk gabe aterako aretotik. Nork bere buruari eta geure herriari begiratzeko parada eskainiko baitigu antzezlanak. Izan ere lan honetan, antzoki baten indusketa lanei esker, Euskal Herriko historian barna bidaia bat egingo dugu. Erromatarren garaitik hasita gaur daino. Bidean gai asko jorratuko dira. Familia, herentzia genetikoa, indarkeria koloniala, mugak, jabetza, abia puntu, Irulegiko eskuaren aurkikuntza izan dute. Arkeologia eta antzerkiaren arteko harremana ere aztertu eta bide lagun izan dutelarik. Esan bezala atzo bertan Donostian izan zen taldea eta atzoko emanaldiaren osteko sentsazioei buruz ere jakin nahi dugu. Lantalde handia dugu oholtza gainean eta horietako 2 Aline Etxeberri eta Maialen Diaz eta Ximun Fux zuzendariarekin batera lana idatzi duen Arkaitzkano gaur gure laborategian. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera. Ongi etorri tale. Zer modu zaudete? Esker, osongi. Bueno, guk elkarrizketa guztiak hasten ditugu, 2 galdera egiten ditugu. Horrela, Espainiako telebista publikoko kate horretan egiten dituzen bezala, baina bezalakoak dira galderak, eta normalean aukeran ematen dizuegu zein erantzun gaur 3 zarete, baina bueno, nik 2 egingo ditut, eta norbaitek errepikatu nahi baldin badu galdera, errepika dezala. Galderak dira, lehenengoa, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizue. Zuen bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinetenetik orain artekoa. Kontatuko dugu pelikulan soilik zuen bizitzako pasarte zehatz bat. Galdera da, ea zein pasarte aukeratuko zenuketen, pantaila erraldoian ikusteko. Hori da galderetako bat, eta beste galdera da, ea nola irudikatzen duzuen edo nola gustatuko litzaizueke behintzat izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, orain, zuen esku, bakoitzak erabaki dezala, ze galdera erantzuten duen. Bueno, ni hasiko naiz. Bota. Esan dezagun aukeratuko nukela lehenbiziko galderari erantzungo nioke. Ados.
aukeratuko nuke Gabonetako afari bat. Wow! Gabonetako afari bat, nik 11 urte izango nituzkenekoa, ez den inor falta, edo hori den nire percepzioa momentu horretakoa, non kontatzen diren iraganeko historiak, urtero dira berdinak, baina urtez urte gero eta exageratuagoa dira, eta urte horretan amona berezik inspiratua dago. Eta urte berrirako desioak pausatzen dira. Hori hautatuko nuke. Buah, zederra, Bai. Eta zeinekin ausartzen zarete zuek? Ni funeralarekin. Eskorpio naizelako, baina olako gaia gustuko ditut, eta irudikatuko banu, imaginatuko nuke jende askorekin, lagun asko baititut, eta, maite dudan jende asko imaginatuko nuke hor, oso pixkat momentu dramatikoa, finan asko maitatu izan nautelako, baina aldi berean olako festa bat izatea ardoarekin, gazta, musika ez dakizer, eta arkaitzi lapurtuko diote saldi bat, antzeslanekoa, jendeak pentsatuko lukela, kabroi hau zoriontxoa izan da. Bai, hola irudikatzen dut. Ui, itxeran segundu bat, ez zaitu entzuten eta? Segundu bat. Nik behiz ere lehen galderari erantzuteko, edo nik ere hori aukeran ezake, eta nik hautan ezake berdin aurtzaroko garai bat, ama euskolakoa, ni egi kipi batetakoa naiz pasina fajokoa, eta aldude egi iratu joiten ginen eskolarat, eta hor joitarazten dit pixkat gure antzeslanean oiandak familia, jont baseritak familia dena, eta guk augean gintuen jokoak ziren lujari lotuak, denak ginen laborari haujak, eta hori nola gure pausa mementoetan hartzen ginen ahdi deizteko jokoetan, eta berdin hori ahnezake mementuzat. Zederra. Eta orain galdera serioagoak oianak egingo ditu. Bueno, erantzun hauekin ez dakit ze galetu, lehenengo galetu nahi dizuet zer modu zaudeten. Joan den ostiralean, estrenatu zenuten Luson, izan zineten, eta atzo berriz ere ja Donostin, eta igandera arte bertan izango zarete. Ze sentsaziorekin emanaldi hauek eskaini ondoren? Oroar oso pozik, sorkuntza prozesua gozagarria izan delako, lantalde oso polita garelako, eta elkar zaintza oso presente dagoelako prozesu guztian zehar. Lana ere gustora gaudelako, eta orain bigarren parte hori da. Publikoarekin ikustea zertan ari garen, ez? Publikoak ematen duelako lako perspektiba hori. Eta, pozi gustora, eskertua, holaxe, bai. Oso ondo. Eta gero aipatuko ditugu ze aktore asko zaudete holtzan, eta lantaldeko bestekide batzuk ere aipatuko ditugu. Simun Fuxekin batera idatzi duzu, Arkaitzuk gidoia, eta nik irakurri dut hori Irulegiko eskuaren aurkikuntza izan zela txinparta edo, nola hasi zen edo, nola jarri zuen hazia honek? Egia da, gero, asko garatu dela ideia, baina hasierako txinparta izan zen denok astoratu gintuen aurkikuntza hura, ez? Olako birplanteatzea historia, makrohistoria edo letra larri idazten den historia hori eta kontatu digutena, eta idazten ote genuen, ez ote genuen, zenbaterainoan alfabeto hutsakote ginen, eta hori batean auzitan ikusten duzunean eta kalendarioa ez datorrenean bat kontatu dizutenarekin, eta gero gainera erabat ulertzen ez duzun hitz batzuk ikusten dituzularik, eta jendeak proiektatzen du berea, ez? Sorioneku horren agerpena, ez? Ematen zuen pixka bat, Jon Alonsoren novela bat, faltsifikazio bat, ez? Eta denak behingoagatik ados, ez, benetakoa da. Hori izan zen abia puntua, nola iraganeko objektuek eta hitzek duten gaur egun oihartzun bat. Eta hortik tiraka, guk ere geure esaldi fetitxea sortu genuen, eta horrela xeazten zen, ez? Nor naizen baneki, eta hortik
galderak eta galderak bata besteari kateatuz, eta handia dena edo globala dena oso txikia, oso sukaldekoa eta oso pertsonala denarekin elkarrizketan jartzea, hori izan da ariketa. Eta nola izan da Ximunekin batera hau guztia josten joatea? Oso luzea izan da prozesua, oso aberasgarria, negoziazioa handiak eskatzen ditu. Ximunek badauka nik ez daukadan hitzaren gorpuzte eta mugimenduarekiko jakintza izugarri bat, ez? Bere idaz maila oholtza da. Nire askoz txikiagoa eta xumeagoa da, eta alde horretatik piano berean xertzea Ximun bezalako musikari teatrala handi batekin oso ikasketa prozesu aberasgarria eta ederra izan da. Eta zuentzat, aipatu duzu ezta, zuk bidea edo prozesua oso interesgarria izan dela, nola bizi izan duzue lau eskutara idatzi denez, pianoa aipatzen zuen Arkaitzek lau eskutara idatzi den lan hau gorpuztea, nolako esperientzia izan da, prozesua? Prozesuaren hasteko bildu ginen gu urte hastapenean, nola hilabetean behin bezala, eta main inguruan irakurtzen ginuen testua lehenik, eta hori bizki aberasgarri ere izan da, Ximun eta Arkaitz biak hor baitziren gurekin, eta hola haiekin ginituen kezkak, galderak, dudak, edo gauza baikor guztiak partekatu ahal izan baititugu, eta horrez gain biziki edo puxka bat guk ere iduritzen zai parte hartu ahal izan dugula idazketa hortan, nola euskalki ezberdinak ere sartu ahal izan ditugu testoan, eta hori izan da ere testoaren barneratzeko manera eder bat, eta ara elgarrekin partekatzekoa. Zentzu hortan oso polita izan da, maiko lanari eskaini diogun denbora, zeola hitzak preseski izan du presentzia handia hasieratik, eta gero hortikan ere joan gara holtzakoa eraikitzen. Eta, lako testu potente eta ederra eukita, horri denbora eskaintzea, horrek eraikitzen duen mundua pixkat poliki elkarrekin eta irakurketaz ikusten hastea oso polita izan da. Nik aipatu dut, indusketa bat dago, antzoki baten inguruko indesketa, arkeologiarekin ere hor harremana baduzuela, eta Arantzadi elkartearekin ere aritu zaretela lanean pixka bat, hau guztia, martxan jartzeko. Nolakoa izan da beraiekin egin duzuen lana, eta ze ekarpen egin dizue ondoren antzez lanerako edo idazketarako? Egia da, hainbat arkeologorekin elkartuko ginen, Juantxo Agirre, Matxina Iestaran, deskubrite genuen baita ere arkeologoen artean ez dira salbuespena, badirela talde ezberdinak, zio ezberdinak, eta erromatar aroa induzten dutenak, aintzinako aroarek induzten dutenekin badauzkatu beraien gora beratxoak, oso polita izan da. Profesio guztiak edo ogibide guztiak deskubritzea gauza ederra da, ikustean nola lana egiten duen bere lana maite duen jendeak. Berdin da, zein den ogibidea, pasioz bizu benuan kazetari batek, arkeologo batek, kantari batek, berdin da. Eta alde horretatik oso polita izan da ikustean nola lana egiten duten haiek, baita fizikoki ere, ze keinu, ze protokolo, ze kezka, eta nola interpretaziorako eta inkluso fikziorako tartea handia dagoen, agertzen diren arrastoetatik, agertzen diren hondakinetatik nola ateratzen dituzten ondorioak, eta zerekin unkitzen eta liluratzen diren, garai bateko desastreekin, erretako etxola bat topatzen badute edo herri bat, ze ondo, errautxak, egezien muturrak hemen izan zen sarraskia, beraz informazio asko aterako dugu hemendik. Hori oso ederra izan da. Eta baita ere, deskubritzea fabulaziorako eremu bat dela, sorioneku esaldi sorioneko horrekin gertatzen den bezala. Nola bakoitzak proiektatu dezaken hor, bere historia, bere iragana, bere usteak, bere ideologia, jakina. Eta hori nola antzerkira ekarri, hori ere izan da komplikatua, ze informazio asko geneukan, garai asko hori buruz hitz egin nahi genuen, eta horrek konturatzen ginen hasieratik nahiko luze jo zezakeela antzez lanak. Hori antzerkia saltzen dutenei oso kezkagarri suertatzen zen. Nunbait, arreta eta horrelako gauzak, ez da? Baina alde horretatik izan zen berez
dokumentazio fasea, idazketa fasea bezain interesgarria eta emozionantea izan zela esan genezake. Zuek ere horrela bizitu duzue? Pixka bat arkeologen mundu hori eta ezagutzea, edo agian ezagutzen zenuten aurretik, ez dakit? Nik ez nuen aurretik ezagutzen eta bai Arkaitzekin bat nator, batez ere interesgarria iruditu zait hipotesien zera, ez? Nola arrasto txiki batetatik asmatzen aldituzu base gehiago edo gutxiagorekin, baina historiak, ez? Eta nola behar ditugun, ze giza beharra dugun historiak berreraikitzeko, ez? Eta zentzuak bilatzeko eta gauzak nola gertatu diren jakiteko. Ofizio horrekin oso harreman handi daukan zerbait dela uste dut, eta parte horretik ederra. Eta gero, lurrarekiko pasio hori, pixkat artisautzaren kutsu hori, zeinetan edozein lekutan, gauzak aurki daitezkeen, hori oso polita iruditzen zait. Eta joaz gain, gustatu edo ukan ginuen ere xantza hori joaiteko irulegira bererat, eta arantzadi elkartekokin bildu ginen, eta ikusi ginuen zinez arkeologoen lana, nola pasatzen den egunerokoan, eta lehenik ikusiz aitzur eta jorrekin, nola ari ziren lujaren lantzen, gero beste eremu batean nola pintzel batekin edo olako isotx txipi batekin gauzen ateratzen, eta gero beste toki batean han behiz denak ahon lan fin-fina arkatz batzuekin eta denak kondutan edo kuaderno txipi batean idazten atxeman tako guztia eta hori ikustea eskala ezberdin horiek antzestranean aipatzen da eta geruzaz geruza nola doan eta horren zinez ikustea eta gorputzak ere nola mugitzen diren espazio horietan hori zinez aberasgarri izan zait. Gorputza aipatu duzu, hemen baino gehiagotan zuk aipatu duzu eta Arkaitzek ere aipatu du lehen eta obran ere baduzue bai dantza eta bai kantua ere. Hori guztia, okerrespanago koreografian lagundu dizue Filip Dukok izan daiteke? Bai. Konta iguzue pixka bat nola izan den ere hori mugimenduarena, kantuarena? Filip Duku da paristar koreografo bat, eta asuttarrekin eta arte dramarekin ere funtsian aspaldian ari dena lanean, eta arek lagundu gaitu, azteko espazioan ibiltzen, gorputzek ere bururaino ere mandezaten hitzek erraiten zigutena edo erten dutena, baina gorputzez ere hori antzez ezagun eta bururaino. Ez bakarrik espazioan girelaikan edo eszenatokia maiztik eta ateratzeetan ere bai, gorputzek hori dantza hori segi dezaten, hortan lagundu gitu. Bai, eta asko ere presentzia estenikoa lantzen, ez? Batzutan gauza txikienak, zaienak dira egiten, eta egotea, kontatzean oso disposizio fisiko konkretua eskatzen du. Berak asko lagundu gaitu, ez? Nola beharko genuken egon fisikoki, gaur hemen orain hau kontatzeko. Zentzu hortan, bai oso fina da, eta asko lagundu gaitu. Eta ere nola obra hortan biltzan 2000 urteko historia kontatzen da, horten badira gaur egungo arkeologoak, indusketalariak, eta gero garaiko jendea, eta gero batetik bestera. Pertsonai asko iten dituzu. Pertsonai asko dira, eta pertsonaien ere bereizteko, gorpuzkera bereizteko manera bada, eta Filipek hortan ere laguntza ekarri digu. Eta gero argiak eta soinuak ere presentzia eta garrantzia handia dute, ezta? Eta bada, Axurek eta arte dramak uste dut elementu horiek asko erabiltzen dituztela, beste konpainia batzuk ere hasi dira, ez? Gero eta gehiago artistek beraiek ere, objektuak, proiekzioak eta olakoak egiten. Zuek ere izan duzue, okerrespanago nik ez dut ikusi. Sentitzen dut atzo joan nahi nuen, baina azkenean, bizitzak ezin izan nintzen joan. Ez duzue beste elementurik, uste dut zuek, ez? Manipulatzen dituzuela argia, soinua, edo pixka bat nola lantzen duzue hori guztia ere? Kriston argita soinu diseinua dago, lantalde handia osatu duena, eta argiaren parte bat guk egiten duzue, manipulatzen dugu, baina beste handi bat, akronika taldekoek egin dute. David eta Bernuesak. Bai, kriston lana, eta nik uste dut, barrutik ikusitaz gara objektiboak, beste pertzeptioa dugu, baina nik uste dut asko ontzen duela, eta asko laguntzen duela, garai batetik bestera bidaiatzen, atmosfera eta giro ezberdinetan murgiltzen, bai, eta soinuarekin ere, spoiler handirik egin gabe, baina leku ezberdinetatik entzuten da, eta soinuaren parte bat goere bagara kantekin, eta hori, barrutik bereziki gozagarri izan da. Idoia Tapiak, beste aktoretako batek, aipatuzun elkarrizketa batean, antzerkia ere badela norberaren barrurako indusketa bat, nork bere burua ezagutzeko modu bat. Ados zaudete berarekin? Bai, bada, ez, kontua da zenbateraino indusketa hori egin nahi duzun, edo indusketa hori ere ez da zerbait finkoa, ez da zerbait
Uste du Rabelek esaten zuela, saiatzen naiz ni naizen hori bezala jotzen, baina hain azkar aldatzen naiz ez baitut lortzen, ez beti noa atzetik. Orduan, etengabe aldatzen ari zarelarik, ezin duzu esan, ongi ezagutzen dut nire burua, bai, baina biharko edo datorren asteko zeure burua berdina ote da. Eta orduan, zeintzu dira zure sustraiak, eta zenbateraino nortasuna dago eraikia sozialki, eta zenbateraino isolatu zaitezke inguru horretatik, familia dela, zure gizartea dela, ez? Hor badago zerbait behar bada gaur egun sare sozialek eta sustatzen duten individualismoarekiko erabat kontra jartzen dena, ez? Esatea ez ni hau naiz, hau da nire nortasuna, hau adirazi nahi diot eta kontatu munduari, baina benetan mundua ez ote dago nere baitan pixka bat lotua, ez? Hori, zenbateraino ez ote da ilusio optiko bat niaren eta egoaren existentzia. Zenbateraino ez ote gaude airetik eta lurretik eta leko guztietatik ari ikusezinekin lotuta, ez? Eta gero zenbateraino indusketa hori egin nahi duguna da, ez? Eta zenbateraino norbere burua zoko eta moko ezagutzea den ona edo behar bada ezain beste. Hor denetariko teoriak badira. Aline eta Maialen, ze esango zenukete? Zentzu hortan ikuste dut holtzan gaudenontzat barne indusketa, kanpo indusketa ere badela harremanean lan egiten dugun heinean. Eta aurrean daukagun pertsonakoitzak mundu bat irekitzen duzularik, zuri buruz ere beste zerbait errebelatzen dizu, eta hori ederra da. Niretzat gauza prozesu, talde prozesu hauetan politena da, zure buruari buruz zenekien zerbait aurkitzea besteari esker. Eta, ez dakit, iruditzen zer, gaur egun relatoa dela ezagutu zure burua, zure gelan, sartuta, introspekzio prozesu batetan, eta nire iritziz, bada mundua ezagutzeko beste modu bat, eta da bestearekin harremanetan jarrita, ez? Eta horri antzerkiak irekitzen digu, bai prozesuan, bai ikuskizun bezala. Harremanetan berriak garela, eta gure burua aurkitzen dugula. Pentsatzen dut, bai. Aline? Zerbait? Ez dakit gauza hondik egitezaketan baina egia hasteko antzeslan horretan hasteko Simunek eman dauko ere sorkuntzarako toki bat, hasteko guk ikusten argi nuen gure pertsonaiak egiten ginituen, basendik ginituen maneretarik, eta hori izan da aholkuren bat emaiten ziguna eta emaiten diguna behin baino gehiagoetan. Zela, egin lekua joan urgunago bila, eta horrek ere, egia aholko hori dela medio, laguntzen digula barne indusketarat eta ditugun trauma edo ditugun bizkar gainean daramatzagun gauza horiekin zerbaiten egitea holtza gainean edo horiek mintzaraztea edo horiek toki baten ustea. Aipatu dut Idoia Tapiaren esaldia zela eta aipatuko ditugu holtzan zaudeten beste gainontzekoak ere, Garoa Bugaio, Idoia aipatu dugu, Manes Fuchs eta Oier Zúñiga eta Ramon Agirre zuekin batera holtzan izango dira, hemen aipatu ditugu beste izen batzuk, ez da, koreografo bezala Filip Duko, argiztapenean Akronikan David eta Dani Bernues, soinu diseinua Filu Barandiaranek egin du, musika Xabier Erkiziak, asko ditugu, baina aipatu behar da atzeko lana, ez da? Bai. Taldea ere aipatu dugunez, koru lana Garazina Base, jantzi diseinua hemen izanen genuen ere Ikerne Jimenez, jantzi gintzan Kum Atelier, irudia Oier Zúñigak egin du, eta argazkiak Ainhoa Serranok, bideoak Inaut Kastañetek, ekoizpena Jasone Paradargi Peruren eta Mikel Unamuntzagak egiten dute, banak eta Irantzu Azpeitik eta mediazioa Arantxa Irigoyenek. Ez dakit, oie dira bintzat, dosierran agertzen direnak eta izue. Aipatu behar da mundu guztia, eta gainera hemendik pasatakoak familikoak ere badira, Arkaitz izana genuen, Ikerne esan bezala, David Bernues ere izana dugu, Oier ere bai, eta zuek ere banaka ekarriko zaituztet egun batean. Aprobetxatu behar dut, karo, orain 3 ekarri dugu eta 3 ostiral baten, ezin dago Juri. Ezin da. Gero faltan. Ez, eta horrela tartutxo bat hartuko du bakoitzarekin ere, bera ez zuen ibilbidea errepasatzeko. Boletina berehala dator eta esan dugu Donostian egongo zaretela igander arte. Ondoren badituzue emanaldi gehiago itxita, animatu dira programatzaileak naizta obra luzea izan Arkaitz. Bai, ezta? Bai. Hombre. Zuedak izkizu beto. Bai, hemen daude Azaroan Azpeitin, Bilbo ere Arriagan Azaroaren 5 eta 6an, Antxo Inenez, Barakaldon ere izango zarete, Baionan, Asko ordun, biran asko.
Nola animatuko dugu jendea, hurbiltzera? Zuen azken hitz batzuekin nola... Bueno, iruditzen zaite bidaia bat dela, ez? Bidaia intimo eta bidaia kolektibo bat. Eta bidaia intimo eta kolektiboa bizitzeko iruditzen zaite ez dagoela antzoki bat, baino leku hoberik, ez? Hor, benetan arnasten baita oholtza gainean dagoena, baina baita ere besaulkietan dagoena, ez da? Eta alde horretatik... Ni begira, ez naiz, antzerkian beti izan naiz apur bat ikusle bezala ateratzen nintzena, laugarren pareta horren beharra sentitu izan dudana, eta batzuetan apurtzen denean, nahiko ikusle konservadorea izan naiz, daitort. Eta hemen, uste du nire izan lehenbiziko aldiz, ikusi dudala, bueno, lehenbiziko aldiz agian esageratzen, baina bai ikusi dudala apurketa horren zentzua. Eta uste dut, hori badela antzeslanaren ezaugarrietako bat. Zipolita. Bai. Nik esango nuke oso, bueno, ikuskizun potentea dela, arkeologiaren metaforari helduta geruza ezberdin asko dituela, eta publikoa ari ezberdinetatik tiratuz xaxatu dezakela, bertaz, bueno, kuriositatetik eta disposiziotik tortzea gonbidatuko nuke ikuslego guztia, eta gero gurekin komentatzera, noski, bai. Alide, amaitzeko? Bai, ajaitzek aipatu du bidaia, bidaia sensorial gisa ikus daikeela hori nok naizen baneki obra hortan egina dena, ikusiz soinuek, kantuek, argiek eta lujak, hunkimenak eta dituzten toki, duten toki garrantzitsua, bidai baten egiteko manera eder bat. Nik uste dut hitz hauekin guztiekin jende animatuko dela, eta gaina Zeberio da atzean duguna? Bai, beti Xabi Zeberio beti dago gure, zagin nola egiten duen, baina beti sartzen da gure estudioan. Baina ederra egin duzu itxiera goi. Eskerrik asko hirukote gurera etortzeagatik, esaten den bezala kakapila, eta hartuko dugu beste kaferen bat, naiz eta orain konturatu naizen, ez dizuegula kaferik eskaini, baina tira, urrengoan kafea eta pastak, konpentsatzeko. Eskerrik asko. Zara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai, egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Horrela goxo arkeologia, zindusketetaz, antzerkiaz eta musikazizketan ari ginela, iritsi zaizkigu goizeko 11:00, beraz, azkar batean azken ordua ezagutzera joango gara, estudio zentraletara egunon, Itxaso Leon. Kaixo, bai, non,
nazionalak Euskal Autonomia Erkidegoko enpresaburu nagusietako bat seinalatu duela Israeli armak saltzearekin lotutako ikerketa batean. Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidentea, Israeli armamenturako altzairua saltzea leporatzen dio Espainiako gobernuari baimenik eskatu gabe eta erregistratu gabe. Jainaga eta beste bi zuzendari ikertzen ari da Francisco de Jorge Auzitegi Nazionaleko epailea, Israel Military Industries arma fabrikatzaileari altzairua saltzeagatik zehazki. Auzitegi Nazionalak jakinarazi duenez, epaileak uste du ikertuek materiala armak egiteko erabiliko zela jakinda jardun zutela. Gainera, ostiral honetan jarduketen sekretua deuseztatu duen magistratuak adierazi du altzairuaren salmenta hori Espainiako gobernuari baimena eskatu gabe eta dagokion erregistroan inskribatu gabe egin zela irailaren 10 informazio komisaria nagusiaren ofizio batean jasota dagoenez. Kataluniako Komunitat Palestina de Cataluña Terra Santa elkartearen kereila baten ondorioz hasi zen prozedura honetan ikertutako 3 lagunak azaroaren 12an epailearen aurrean deklaratzera deitu dituzte. Eta aipatuko dugu ere 2025ko 3. hiruhilekoko biztanleri aktiboaren inkestaren arabera, ostiral honetan 100.000 langabe baino gutxiago daudela Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan. Uztailetik irailera bitartean, 2. hiruhilekoaren aldean 3.700 langabe gutxiago izan direla adierazi du inkesta horrek. Landunei dagokienez, biztanleri aktiboaren inkestaren arabera, 529.400 dira Bizkaian, 318.400 Gipuzkoan, 313.900 Nafarroan eta 153.400 Araban. Hau da, 1.315.000 langile guztira Hego Euskal Herrian. Hauek unera arte berritzeko genituen kontuak eta 12etan jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu eta esan barruan kantuan jarraituko dugula, baina guk ez dugu kantatuko. Hoi da, entzun egingo dugula. Datorren urriaren 30tik azaroaren 2 bitarte ospatuko da Tolosako 56. abesbatza lehiaketa. Mundu mailako erreferente bihurtu da koru musikaren arloan. Izan ere, 11 herrialdetako abesbatzek hartuko dute parte tartean Japoniatik, Letoniatik, Filipinetatik edo Estatu Batuetatik etorritako taldeek. Lehiaketa honek ez du soilik musika ospatzen, kulturarteko topagune bihurtzen da urtero Tolosan. Eta horten berezitasun bat du, izan ere, abesbatzen Europako sari nagusia bertan jokatuko da lehen aldiz. Sariketa hori Aretzok, Italia, Debrezenek, Hungaria, Jurmalak, Letonia, Mariborrek, Eslovenia, Barnak, Bulgariak eta Tolosak antolatzen dute. Urte guztian, hainbat herrialdetan lehiatzen dira abesbatzak eta 5 sailkatzen dira finalerako. Urtero herrialde batek antolatzen du final nagusia, eta aurten Tolosari egokitu zaio lan hori. Abesbatz hauek ibiliko dira sari nagusia lortzeko lehian. Musika Pela, Filipinak, Los Cantan desde Manila, Filipinak, The Resonance Children Choir, Indonesia, Youth Choir Kamer, Letonia, eta azkenik Choir Sola of the Latvian Academy of Culture, Letonia. Igande honetan izango da finala, 6etan Leidor Antzokian. Bi taldetan sailkatzen dira abesbatzak, eta bakoitzak bere irizpidea ditu. Ahots taldeek gutxienez 4 abeslari eta gehienez 16 izan beharko dituzte. Eta musika erlijiosoan eta profanoan, erlijiosoa ez den horretan, lehiatuko dira. Ganbera abesbatzak berriz gutxienez 17 abeslarik eta gehienez 40 osatu beharko dituzte. Eta polifoniaren eta folkloaren sailean lehiatuko dira. Horretarako eta gehiago jakiteko, gaur Xabier Ormazabal antolatzailea etorri da gurera, honi buruz gehiago jakiteko. Egunon, Xabier, zer guz? Ondo. Pentsatzen dut nervioso edo antolatzen lan asko biko zuela guain? Bai, azken momentuko gauzak egiten gabiltza, korrika eta presaka, beti bezala dena pilatzen baita azkeneko momentuan, baina ondo. Bai. Ez dakit goiurik galderak nahi ditu nin?
Bai, guk gure gonbidatu guzti egiten dizkidugu, eta xoik Claro, ere claro. erantzun beharko ditu. Nik bi galdera ingo dizkizut, eta zuk bietako bat aukeratu. Galderak dira, zinema zuzendari bat etorriko balitz orain, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Zein etapa aukeratuko zenuken, hori da lehenengo galdera, eta bigarrena da ea nola irudikatzen duzun, o nola gustatuko litzaizuken behintzat izatea zure funerala. Wow. Eta bietako edo zein aukeratu dezakezu, erantzuteko. Bueno, izan ziteken adibidez zuren abesbatzen lehiaketari buruz gabiltzala, zein izan den nire abesbatzarekin lotura dudan nire bizitzaren zatia adibidez. Bueno, interesgarria. Bai. Eta luzea da, Oi, esan behar Pentsatzen dut, bai. Zagit hori pasarte badan edo pasarte asko. Haien pelikula beharrean telesaia eta horrelako. Bai, esat, temporada ezberdinekin, eta, bueno, sartuko gehiago pixka bat etorri gara, orduan aurten 56. edizioa ospatuko da. Nola heltzea Tolosako lehiaketa urte guzti hauen ondoren, eta nola bizi duzu antolakuntzatik tradizio hau? Bueno, guk urte osoa egoten gaia hau antolatzen, ez? Eta nik uste pasiorik izango ez bagenu, ez genukela hau egingo. Nik uste badugu pasio hori, ohartzen gea baita ere ez dela oso pasio orokor bat, hau da jende asko ez du pasio hau, baina bueno, tradizioz bai hemen Euskal Herrian, konparatzen beste provintzia batzuekin bentsat, estatu mailan egon dala eukidegula kantatzeko ohitura hori, eta asko taldean kantatzeko baita ere, ez? Gaur egun hendikan oso biziri dago Ipar Euskal Herrian adibidez, baina hegoaldean ja pixka gehiago galdu da, garai batean asko kantatzen zelako tabernetan adibidez, ez? Baina, bueno, gaur egun hainbeste baliabide ditugu eta hainbeste gauza ditugu, gauza haiek ere desagertzen joan direla. Baina bai, pasioa handiz bizitzen dugu, urte guztia egoten gara batez ere abesbatzak aukeratzen, abesbatzen aukeraketa oso lan serioa dalako, batez ere lehen esan duzuen bezala Europako sari nagusiaren barruan gaude, eta horrek eskatzen du kalitate bat behar dugula baita ere. Eta kalitate hori bermatzeko ondo aukeratu behar ditugu abesbatzak, ez gara geratzen bakarrik izen ematen duten abesbatzen horiekin bakarrik, baizik eta guk ere ateak jotzen ditugu, ez? Tolosatik jotzen dugu zuen gana, interesa aukiko zenukete parte hartzeko, ez? Zorionez, 56 urte dira, leku munduan zehar eta batez ere abesatzen munduan ezagutzen gaituzte, eta askorentzat Tolosara etortzea ohore bat da beraientzat, ez? Tolosan txapeldun izatea, horrek ematen dialako prestigio bat bezala. Ez hori bakarrik, askotan ere ezagutzen dutelako, ezagutzen dut norbaitan egon dena, eta Tolosara etortzeak ez du esan nahi bakarrik lehiatzera datozela 2 edo 3 egunetarako bakarrik, baizik eta aste bete egoten dira hemen, eta aste hortan Tolosan egoteaz gain Euskal Herriko hainbat txokotan kontzertuak ematen dituzte. Beraz, badoaz ere bereien herrira beste kontzeptu batekin, ez? Herriak ezagutu, elkartetan afaltzen dute, publikoa ere ikusten duten nolakoa den, normalen oso publiko beroa izaten da, eta bai, guzti hortan ibiltzen gara bentsat. Zer harritzen ditu gehien? Badakizu, komentatu dizuten noizbait? Bueno, asko komentatzen da Janaria. Nola ez. Bai, ez, hori da. Ze ondo jaten da. Eta gu, puztutek. Hombre, noski. Baina, batez ere hori, janaria gero baita ere publikoa, nik bidaiatzen dut baita ere Europako beste lehiaketetara, ez? Eta egia da guk antolatzen ditugun ez bakarrik lehiaketako saioak, baizik eta herritan egoten diren kontzertu horietan ere publiko asko juten dela, ez da publiko oso gaztea juten, hori ere egia da. Lehiaketara bai, hasi da bintzat musika inguruan eta ibiltzen direnak, eta bai, berbada herritako kontzertuetara, ja dimatetik aurrerako publikoa da, baina bete egiten dira elizak, eta ez daude horretara ohituta, beste hainbat herrialdetan.
Egia da, ez dela soilik gertatzen kasu honetan, ez antzerkietara ere joaten garenean publikoa ere orokorrean adin batetik aurrerako da, beraz guk hemendik beti egiten dugu aldarrikapena, bai, jende gaztea, gu bezain gaztea, gu ere oso gaztea gara, eta joateko antzokietara, eskaintza kulturalaz gozatzera, nahi ditugula etxeko txikienak ere gure antzokietan. Hori da. Bueno, pixka jarrita publikoa buruzengo dugu. Zenolako erantzuna jartzen du bisitarien eta Tolosarren aldetik? Justo Tolosan zein izaten da erantzun konkretua? Asistentzialetik esaten duzu. Edo berotasun hori zerra berezia hemen? Bueno, nik uste dut, lehiaketak daukan publikoa dela, bueno, ez zitutako publiko bat bezala, hau da, ohitura bat ja badaukana, eta are gehiago datu bezala, gehienetan publikoaren sariak bat egiten du epaimaiaren sariarekin. Horrek esan nahi du, belarri ona daukala Tolosa. Hori ez da jaialdi askotan gertatzen, Zinema beti desberdina izaten da, eta hemen zinema zuzendariak aipatzen digute, begira, nik bisari jaso ditut, eta biak publikoarenak, beraz konektatzen dut publikoarekin, baino adituekin agian ez, eta hemen bat egin dut. Hemen gehienetan bat egiten dute, oiek, orduan, bueno, nik uste, Tolosako abesatzaileak eman duen gauzetako bat izan da baita ere, Euskal Herriko abes batzetan abesten duten guzti hoiei ere ekarri diela pixka bat mundua Tolosara ekarri dugu, ez? Orduan hor ikusi izan dute baita ere zer egiten den hemendik kanpora, eta horrek askorako balia izan du garapen bat izateko baita ere abesbatza musikaren horretan, ez? Nik batzutan hor baitugu aspaldiko grabaketak, 56 urte dira, eta garai orain dela adibidez 25 urte iruditzen zitzaiguna, hau kriston abes bat zara, ez? Gaur egungo perspektibatik entzuten baldin badezu, esatezu, igual ez da inbestearako, gaur egun igual hau baino. Orduan hor garapen bat ere badago baita ere, eta nik uste kulturartekotasun horrek eta ikusita zer dagoen kanpoan, eta askotan imitaziora jotzen dugu, ez? Soinu hau gehiago gustatzen zait, beste hau, eta horrek ere, onerako egiten du alako zea bat, garapen bat. Orduan publikoan ere jende hau ere badago, eta horregatik pixka bat adituak dira horretan. Eta gero, txaloak direla, edo zutitzen dela jendea, hortan ere, badago, oso erantzun polita dago beti publikoaren aldetik. Esan dezu, guandara 56 urte eta guain ez dala maila berdina, esaten da gero eta teknika handiago daola, gero eta maila artistiko gehiago, nola kudatzen dezu ez zuek, adibez, exigentzia hori edo maila altu hori? Bueno, guk hori batez ere bilaketan egiten dugu, gaur egun erresagoa da, aspaldi hartan baino, garai batean uste bidaltzen zituztela, imaginatu idazmakinarekin gomidapenak egin, bidaltzen zituzten, eta euskalo iristen zen. Gaur egun ordea, internetarekin eta YouTubeen entzuten ditugu gauzak. Baina, horrekin ere kontu zibili behar dugu. Askotan, estudioan grabatutako gauzak dira, gero nazten dituztenak irudiekin, oso bideopolitak dira, eta ezin zea guztiz fidatu, ez? Orduan, sorpresatxo bat edo beste uki izan dugu zentzu hortan. Baina saiatzen geha zuzeneko kontzertuak entzuten, horregatik bideiatzen dugu baita ere, eta zuzenean entzun, eta orduan kalitate alde hortatikan, batetik taldearen pixka bat, nola bat egiten du taldeak, hori garrantzitsua da, entonazio aldetik, afinazio aldetik, baina nik ere garrantzi asko ematen diot espresio aldetik ere, ze badaude hainbat herri demagun Japonia, adibidez, oso zehatzak dira ejekuzioan, eta berbada daude perfekzioa ikutzen, baina gero oso hotzak dira, adibidez, eta noski, segun zen iburuz ari garen kantatzen, horrek ere badu bere, ez? Eta nola komunikatzen da, nola iristen da publikoaren gana, eta askotan irabazlea denak, dena betetzen du, hori da. Bueno, esan dezu bidaiatzen dezuela, munduko kultura eta hots ezberdinak elkartzen dira hemen. Nola bizi ezue aniztasun hori antolakuntzatik ere bai? Hori esan dezu espresio ezberdina daude, badaude asko igertzen da nundi datorren talde bakoitza, ezta?
Bai, igartzen da, eta gero batez ere hemen batez ere ganbera batzetan folklorea egiten dugun horrekin, hor batez ere nabaritzen, hor desberdintzen dira denak, ez? Folklorean parte hartzen duten abesbatza guztiak euskaraz abestu behar dute, hor bada behartutako lan bat, eta gero gainera beste bat aukeratu behar dute euskarazko testua duen beste abesti bat. Horrek ere, gerturatzen ditu pixka bat gurera, ez? Eta ezagutzen dute zendan gure hizkuntza, gure kultura eta bar. Baina gero, beraiek ere, eskaini behar dute beraien kulturaren parte diren abestiak. Eta hor ikusten ditugu pixka bat, bere esentzia zein dan. Askotan gertatzen da, gaina justu kantatzen dutenean beraiena, relajatu egiten dira, ze hori askoz landuagoa dute eta beraienagoa dute, eta hori ikusten duzu benetan taldearen benetako izakera, ez? Eta bakizu zertan baita ere, jantzietan. Jantzietanen nabaritzen da, noski, lehiaketa serioa da, eta askotan soilak eta izaten dira, baina egoten dira horrela desberdintasun txikiak eta hemen lehen gaia nagusia ahotsa da, baina horretan ere nabaritzen da kultura ezberdinak edo horri ideia desberdinak eduki dituztela, eta hori ere oso politia da ikusteko. Bai. Dudarik gabe, eta gero folklorean askok aukeratzen dute janzkera bat polifonia besteko, eta gero beti separatuta daude bi lehiaketak, eta gero aldatzeko demara ematen die, eta kartzen dute, beraien norvegiarrak, beraien atzuen guztiekin, edo adibidez asiatikoak, ez? Bai japoniatik, filipinetatik, gustatzen zaie hori erakustea. Bueno, abesbatzen Europako sail nagusia Tolosan jokatuko da aurten, ze nahi du esan honek zuentzako? Bueno, bauda futbolean esaten dena Champions, bauda hori, txapelduren arteko txapelketa, ez? Orduan, benetan abesbatza musika maite dugunontzako, galdu ezin den momentu bada, ez? Eta orduan, ezagutzen ditugu, aurten datozen taldeak, ez da, adibidez, The Resonance Children's Choir indonesiarra eta Sola, bigarren aldiz parte hartzen dute Europako sari nagusi batean, eta gainera Tolosan izan zen duela 8 urte. Oso maila handiko lehiaketa izango da urten, eta ea zer gertatzen den, baina ziur nago kalitate aldetik oso polita izango dela, maila altukoa, eta ziur nago oso ondo prestatu dutela denek lehiaketa. Kuriosidadez, esan dezu euskaraz abesti bat abestu berduela derrigorrez, egon da hor patroi bat, ze kanta mota dan, edo ez dakit, igual, antzekotasuna egon da talde, abes batza ezberdinak aukeratukoan, ez da? Bueno, derrigorrezkoa ez den beste abesti hortan, guk bialtzen diegu alako bilduma bat abestien artean. Eta orduan bilduma hortatik aukeratzen dute bat, baina bilduma zabala da, igual bialtzen dizkiegu 60 abesti desberdin, eta orduan hortik aukeratzen dute. Egia da modak daudela, eta gaur egun egia da joera bat da hola pixka bat, oso abesti esan dezagun melodikoak, azukre askokin dauden abestiak, horiek asko gustatzen direla eta egiten dituztela. Baina, badaude beste batzuk ere, igual teknikoki zailagoak diren beste batzuk aukeratzen dituztenak, eta niretzako politena da hori, nola aurre egiten dioten musikari aurre egitea ohituta da, baina hizkuntzari ere, ez? Eta gero oso polita da, adibidez, aurten Alemanian egon nintzen adibidez ekainean, han ez daude behartuta euskaraz abestera, baina bi abesti entzun dituen euskaraz. Epa! Bai. Eta nolatan edo? Tolosantik pasazirelako, eta orduan ez dituzte bakarrik erabiltzen hemen lehiaketan abesteko, baizik eta gero gustatzen zaizkie, eta beraien repertorioan sartzen dituzte. Eta orduan, horrek esan nahi du guk daukagun musika ere, kalitatezkoa dela, gustatzen dela, eta erabiltzen dela bere hemendik kanpora, ez? Orduan, lehiaketak izan du helburu bat hasieratik ere euskal musika munduratzearena, eta nik uste betetzen dela hori. Guztiz. Bestalde, ja pixka bukatze joteko, antolaketaletik zen izan dira aurtengo zailtasun edo erronka handienak, pentsatzen dut, dana koordinatzea ez dela lan erresa.
Ez da erresa. Bueno, azken urte hauetan zailtasunik handienak dira voluntarioak aurkitzea. Voluntariotza ez dago oso bogan, ez? Orduan, bueno, azken finean, pena bada, niretzako pena bada, batez ere ni hola sinintzelako, ez? Voluntario moduan, eta urte askotan voluntario bezala, eta bueno, gaur egun beste momentu batean gaude, eta orduan jo behar izaten dugu, bueno, ez da modu profesional batean egiten, baina adibidez, aurten abesgatza guztiekin dauden ikasle guztiak, Donostiako Zubirimanteoko turismoko gidako ikasleak dira, eta praktikak egiten dituzte gurekin, ez? Orduan, horren bitartez, bueno, lortzen dugu pixka bat jendeak hartzea, baina, bai, netzako zailtasunik handiena hori da, ze gainontzeko gauza guztiak, bueno, azkenen urte asko dira, eta engranaje guzti hori, baina, sortuta dago, ez? Eta orduan, bueno, pixkanaka badakigu zer dan egin behar dena, eta egiten dugu. Bueno, ja bai azkenengoa, zein momentu edo une nabarmenduko zenuke aurten galdu ezin deguna? Bueno, Europako sari nagusia da, baina tamalez sarrerarik ez du berenentzat, baina agortuta daude denak. Eta bestea izan daiteke, edozen saio izan daiteke, baina baten batek zerbait aseguratu nahi balin baduela zerbait polita eta bariatua izango dena, sari bukaeran amaiera ekitaldia izango litzateke, ez? Batez ere hor daudelako sarituak izan direnak eta honenak izan direnak. Bueno, eskerrik asko Xabi, espero deu dana oso ondo jutia, eta, bueno, pena emate dite, guain ez jutia gehi esan. Olako gozak disfrutatzeko gauza dira, eta ikusteko, eta ikusgarria dira, orduan, bueno, espero deu dana oso ondo jutia, eta eskerrik asko. Oso antaztu behi. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da,
eraman ezazu naiz irratia zurekin. Errepida biluziatan aurrera goaz nahi gabe. Atzeko leiotik kantuz, la zer datorren jakin gabe. Hortzi mugak gure aurrean, minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen azkenean. Bazterretan gordetzen dira koloretako etxea. Iraiaren 23an Donostiako udalak Israelekin hautsi zuen. Zehazki, amaiera eman zion, gaur egun edo etorkizunean udalak dituen harreman instituzional orori Israelgo gobernuarekin eta genozidioa edo hori albidetzen duten politikak babesten dituen edozein erakunde publiko edo pribaturekin. Egun batzuk beranduago, EH Bilduko alkate ugari elkartu ziren urriaren 18an Arrasaten eta honako erabaki zuten. Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan gobernatzen dituzten udaletan hartu eman guztiak etengo dituztela Israelekin. Hortzi mugak gure aurrean, hortzi mugak gure aurrean. Minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzanean, denborak ez baitu egunik barkatzen. Eta astearte honetan, urriaren 21an, eztabaida Gasteizko udaleko euskara kultura hezkuntza kirola osasuna eta lankidetza batzordera iritsi da, beraz, badoa erabakia pixkanaka gure herriaren luze zabalean babeslekoak eta arnasguneak hartzen, baina horretarako guk pixka bat gehiago jakiteko telefonoaren beste aldean daukagu Eneko Gerrika Beitia, Mundu Bat Elkarteko Fundazioko presidenta. Egunon, Eneko? Egunon, Eneko? Bai, egunon, bai. Egunon. Zer modu zaude? Ondo, nahiko ondo, bai. Nik uste dut nahiko prozesu polita bihurtzen ari da hemengoa Euskal Herrikoa, Palestinarekiko. Bida, horixe zen, egin egin izun lehenengo galdera, hemen ekintza ugari, proposatu dituze baizuek, bai hainbat elkartek eta bagoaz Euskal Herrian pixkanaka, ez? Zuko aipatu bezala ekintza horietara batzen. Zuk esan duzu, politia dela prozesua, eta nik galdetu nahi nizun, ea politia izateaz gainere, nekeza ere baden, nola bizi duzuen zuek alde hortatik indarrasko ari zarete jartzen eta nolakoa izaten ari den prozesua? Oso aberatza, batzutan nekagarria, baina, gure begien aurrean daukagun genozidioa da Israelgo gobernuarekiko, ez dakite impunitatea, horren aurka, ekin behar diogu, ez? Eta, guk uste du, badala garaia adierazpenetik, balizko ekintzetara joateko, ez? Orduan, begionez, hartzen ari gara, instituzio ezberdinetan, hartutako erabakiak, bai? Eta hoien arabera zelan gauzatu gure elkartasuna hemen Euskal Herrian, Palestinarekiko elkartasuna. Francesca Albanesek, Nazio Batuen erakundeko errelatore bereziak honi genozidoaren ekonomia deitu zion, ez? Laguntzaile gisa aritzen diren enpresa eta instituzioak seinalatuz.
Hau beraz, bada zuentzako ere, pauso garrantzitsu bat, ez? Hemen ekonomia handi badago, hemen industria handi badago, hemen harreman oso ekonomikoki onuradunak diren harremanak daude, baino harreman horiek mozo egin behar dira, benetan genozidioa salatu nahi balin badugu. Bai, zuk aipatutako txostenean izate Albanezak dioen moduan, sistema honetan, hau ez da gaur eguneko sistema bat, okupazioarena, baizik eta berak esaten duen eta bere hitzak hartuta, sistema honetan enpresak osatzen dituen ezer ez da neutrala. Arraza kapitalismoaren motor ideologiko, politiko eta ekonomiko iraunkorrak okupazioaren berezko lekualdak eta ordezkapen ekonomia israeldarra genozidio ekonomia bihurtu du. Eta horren aurka egiteko eta Palestinako herriarekin batera egiteko, hemengo gure instituzioei eskatu behar diegu harremanak ustea, harremanak etetea, tarlo guztietan ekonomikoki, politikoki, kulturalki, hau da, etendu behar ditugu harremanak hori gerta ez dadin, genozidio gerta ez dadin, eta okupazio hau iraunkorra ez izateko. Agian honek balio izan du baita ere ikusteko, zenbat lotura dauden Israelekin, ezta? Eta edo zenbat instituzioek, zenbat enpresek, zenbat erakundek dauzkaten loturak Israelgo enpresekin, ze aipatzen denean harreman horiek eten egin behar direla, esaten da, harreman horiek existitu egiten direlako, eta agian gizarte zibila behintzat ez ginen konsiente, zenbat lankidentza intzarmen dauden Israelekin, ezta? Bai, bapez. Bueno, nolabait, egu lankidetzan ibiligarenok, nolabait, hori jakin bagenekien, baina orain bada garaia, gizarte osoan hori mezu hori zabalarazteko, ez? Orduan guk eskatzen ari garena, instituzio ezberdinei, da harreman hori, edo horrek harreman hori azalarazteko, ikusteko, inventario on bat egiteko, olakoak egiteko batzorde ezberdinak osatu beharko dira, bai foru aldundietan, bai udaletxe handietan, eta txikietan baita ere, eta baita ere, atzo, demagun onartutako adierazpena Eusko Legebiltzarrean, guk uste dugu bide honetatik doala, hori, bai. Eta instituzioak bat egin dute, baina bide zailagoa izango da enpresa pribatuekin, ala iruditzen zaizu? Guk uste dugu baietz, azkenean sistema hori, depende zen nolako jarraipena ematen diegun, gizartetik eta baita ere gure instituzioetatik. Orduan, azkenean enpresak badute marko bat euren lanak eta egiteko. Orduan, ikusi beharko ditugu zenolako jarrera ematen diren horren aurrean, ezta? Baina bidaia dinot, bidaia eta bidea nolabait zabalik daude momentu honetan. Orduan, aukera badugu gure gizartean, Euskal Herriko gizartean, elkartasun hori edatzeko, zabaltzeko, sakontzeko, eta bide guztietan, Palestinarekiko bideratu behar diogun laguntza, jarraitu. Historikoki Palestinarekiko elkartasuna adierazi duen herria izan da, Euskal Herria, ez soilik 2023ko urriaren 7 aurrera egin diren manifestazio dagokien, ez? Aurretik ere, baditugu, ez? Milaka abesti, liburu, ekintza, elkarretaratze, azken hamarkadetan egin direnak instituzioei hau eskatzen zaienean, horrek ere pentsatzen dut indarra izango duela, ez? Gizarte zibilan nola antolatu dena azkeneko urteetan, horrek ere laguntzen diela erabaki hartzen instituzio hauei. Bai, dudarik gabe. Guk uste dugu Palestinako gaur egungo gatazka ez dugu esango genozidioa baizik, da, esan dezagun jomuga bat badala gaur egungo daukagun munduaren aurrean. Hau da, etortzekoa dan edo balitz fasismoaren aurka nola mugituko gara, ezta? Euskal Herri moduan gizarte gisa
zelan borrokatuko dugu fasismo hori. Eta hor, bertan, Palestinan isladatzen da, nazioarteko legedia, guztiz apurtuta dagoela, bai? Eta, politika aldetik zenolako koherentzia izango dugun, eta zenolako koherentzia izango dugun gizarte mailan elkartasunari begira, ez da? Nun badago herri bat estatu barik dagoena, eta guk hemendik Euskal Herritik olako elkartasun historikoki eman diogun elkartasun hori badala garaia sakontzeko. Bueno, eneko badakit lanpetuta zabiltzala bilerakora eta bilerakora ez dizugu minutu gehiago lapurtuko, baina, eskerrak ematea besterik ez zaigu geratzen tartetxo bat hartzagatik, gurekin kafe virtual bat hartzeagatik, urrengoan aurrez aurre ikusten dugun, eta bai hemen gure estudioko kafe makinako kafe goxoa eskainiko dizugu. Oso ondo, erto baten egona zandik. Haupa eneko eta segi eragiten orain arte bezala. Eskerrik asko, bezaka. Todos me llaman Palestina y todavía sigo en pie. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611 411 868. I heard you calling on the megaphone. You wanna see me all alone. As legend has it, you are quite the pyro. You light the match to watch it blow. And if you'd never call for me, I might have drowned in the melancholy. I swore my loyalty to me, myself, and I. Right before you lit my sky up. All that time I sat alone in my tower. You were just honing your powers. Now I can see it all. Eire, esan didate, baduzula nola baiteko lotura Taylor Swiftekin. Pertsonala ez dakit. Lotura platonikoa, esateana, ez dakit. Baina bai, aurreko hastian, denboa luze eta gero etorri nintzen berriz, bigarren kafea, eta ikusten utxune bat zeola pop kultura. Orduan etorri nintzen salbatzaile kisa. Eskerrak, bai, esan ziguten guk kardasianismo politikoa egiten dugula, baina egia da, astonetan ibili garela politikatik gertuago kardasianetatik baino, eta behar genuela pop ikutu hori bai, egia da. Haure bada existitzen gauza bat, errealitate bada. Eta itzengo dugu ontase bai, kotillo pixka bat, aurreko hastian egina egiten Taylorretaz, Taylor Swiftetaz, pixka bat bere bilbidean errepaso bat egiten, nundi datorren, Pensilvanian jaio zala 1989an, country musikan hasi zala, eraldatzen juntzala popea, eta pixka bat, segatu zan, pixka bat eskoa sartzen hor. Badakizu, gure entzulek badakite, Inigok Taylor Swift definitzeko daukan modu bakarra dela, Miley Cyrus ez bestea. Total. Berarentzat, berak Taylor aipatu nahi balin badu, begietara begiratu eta esango dizu. Miley Cyrus ez bestea izan daitezke 251.000 abeslari, ez? Da Taylor Swift. Bitu, etzen duen hemen, baina egongo bazina esela da, esantzun, nire egiten gauza bakarra da Miley Cyrus. Vale. Eta hori izan intzun komentari bakarra. Alaxe da. Orduan guztiz, eman dezu hor. Bai. Eta ingenun zea errepaso hori, eta gehatu ginen, 2017an, zuk jakingo zu eukizuen liskar hori, Kanye West, Taylor Swift, MTV, saritan... Niretzako hau da Taylor Swiften ibilbide profesional, eta pertsonaleko gertakari mugarriena, esango genuke,
egia da, nik uste dut, une horretatik aurrera jende gehiagok ezagutu zuela Taylor Swift, naiz eta itxusia izan zen gertatutakoa, eta berari, berak aipatzen duenez behintzat, pertsonalki gogorra izan zen, ez? Baina uste dut, ospe aldetik, eta soilik begiratuta ospera, Taylor Swift ospearen urrengo mailara eraman zuela gertakari honek. Guztiz. Hori izan zen 2009an, gertatu zen sari banaketan, Kanye West gozala esatea etzula merezi sari hori, Beyoncék merezi zula, hori da. Horrontzan liskar hori. 2016an, Kanye Westek pentsatu zuen, hori etzan nahikoa izan, ordun Famous izeneko abesti bat ateakoet, eta kriston burradak esango ditut, modu bat esateko. I feel like me and Taylor might still have sex. Why I made that bitch famous. Esaldi esan zuen. I don't blame you much for wanting to be free. I just wanted you to know. Orduan, horrekin bumazo bat egon zan. Ez dakit euskeraz esango bet, baina bazkaitz satar batzuk. Esan zun, Taylor eta beak harreman sexualak eukizituela, eta horregatik ez zituzela eduki. Igual, eukizitu ezela. Agian, oraindik ere, aukera dagoela. Edukitzeko? Bai. Might still. Bai, oraindik ere, bai. Hau da, berak esaten zona, bai, Taylor haserre dago nerekin, baina oraindik agian harreman sexualak erukiko ditugu eta etorkizunean. Hori da. Hori esan zuen. Eta zeba, nik inulako bitch hori ezaguna. Hori da. Esateu, testualki. Ordun honekin izugarrizko liskar bat piztu zen. Normala. Eta Taylorrek bere reputation era, Taylorrek maixuki bere ganatuzun esaldi hau, eta maixuki emantzion buelta honei, bere imperiorako erabilizun, eta ordun ateazun reputation era. Taylor izan zen ordura arte neska perfecta bat bezala, eredu bezala hartzezan, etzun sekula ezer ararua egiten, etzan eskemetatik ateatzen, eta hemen bapatian reputation izeneko diska bat ateazun, eta dana alatu zen. Like your little games, don't like your tilted stage, the role you made me play, the fool, no I don't like you. Hemen mezu oso argia, oraintxe entzuten ari garen Look What You Made Me Do abestian, berak esaten du, begira, nik hau ez nuen nahi, baina zuk hau eginarazi didazu, zure jolasekin, zure esaldiekin eta zure azpijokoekin, ni orain hau naiz, ez nintzen, baina ni orain horrelakoa naiz, eta bueltan etorriko zaizu dena. Hori da, eta hemen esaldi ikoniko bat dago, telefono dei bat bezala egite joela, beak telefonoa hartzeu, eta Taylor Zarra, ez Taylor Zarra hil inda. Orduan ja, hor argi ustegu Taylor beste pertsona bat dela, hau da gero. Look what you made me do, look what you made me do, look what you just made me do, look what you just made me do. Orduan hori, Taylor ja amenaz izan izugarri ezaguna egiten, abesti ikoniko asko atea zituen auta gero, eta orduan ja, egon kortu gintzen industrian, eta ja, pasan pertsona oso ezaguna, eta oso, erreferentziala. Horraz izan Joe Alwyn izeneko aktore batekin harreman baten, oso sekretupian eraman duena, eta ondela pare bat urte, utzi dintzuen, harremana, 2023an. Eta horre bai, entarte hortan atea zituen disko asko, beretaz hitzeiten, era desberrin asko pasaitu, pandemian ateretun bi diska, hola, folklore izena daka, askoz organikuo, jakindu dana iristea, arlo asko jorratu ditu, eta oso ondoin, ni egia esan, nahiko fana naiz bere musikana, beria ez dakit. Hemen plotista. Baina bai, guain iritxiga punto batea, nun atea un diska bat, eta horregatik eta genuen gai hau, oso diska ez dakit nola definitu, baina nire ustez, ez da bate ona. Orduan,
Hori izan da diskoa atera eta lehenengo erreakzioa, ez? Uste dut, urriaren 13an argitaratu zuela. Urriaren 3an. Urriaren 3an, markatu. The Life of a Showgirl izeneko disko bat. Uste dut hemen nahastu direla hainbat gauza, batetik, berak aurretik diskoaren azala erakutsita zuen, dena, argazki asko, eta iruditeria zan oso kabareta, ez? Oso Moulin Rouge. Guztiz. Eta gero abestia ez da kabaret estiloko, diskoa ez da kabaret estilokoa, letrak ez dira oso giro horretakoak, eta orduan nik uste dut lehenengo, ezakita akatsa den, baina jendearentzat lehenengo aurre iritzi horrekiko talka egin duela diskoak, eta ja da horrek sortu dela ustura moduko bat. Baina gero egia da, letrak, nik uste dut Taylor Swift letragile ona dela, izan dela, bere ibilbidean zehar, berak askotan aipatu du berari gustatzen zaiola literatura, eta tira, ezkontzera doa, ezkonduko da bere mutilagunarekin, futbol amerikarreko jokalariarekin, eta ezkontzerazioa zela iragarri zutenean, Instagramen publikazioa egin zutenean, jarri zuen zure ingeleseko anderinoa eta zure gimnasiako irakaslea ezkontzera doaz. Ez? Berak autorreferentzia hori ez, berak gustatzen zaiola literatura, linguistika, eta letragile ona izan da, eta ez dakigu zer gertatu den disko honetan, baino, pixka bat, hitzak txarrak. Nik usteet bakitela, ez dala garai hontan berdan diskoa. Nire ustez, dala zarkitua geldituan disko bat. Hau, igual 2015an, kriston bombatu izango zen disko hau. Nire ustez, 2025an, diska bateatziak eta soinu hoiekin, melodia hoiekin, letra hoiekin, nire ustez ez da bate kontemporanea modu bat editzeko garaikidia izan. Ezakit, nahi, aste honetan egon espizkia pentsatzen honen inguruan, diska enez entzutea iritsi osua, ze ez net, ez da egite matit hor, ez zait bate gustatu, ez soinua, ez letra, ez melodia. Orduan, ez da egite nire iritzia hori da, ez dala batik garaikidea eta ez dula jakin diskonekin asmatzen. Everyone's got bodies in the attic or took somebody's man. We'll take you by the... Uste dut, zer ikusi daukela baita ere, garai politikoarekin. Bere letra asko, ez dakit apropos horrela eginda dauden, baina gaur egungo gertakariekin, testuinguru horretan jarrita hitz egiten du Taylor Swiftek asko abesti honetan adia esan, niri gustatzen zaizkit nire lagunak kantzelatuta egotea, ez? Mundu guztiak dauzka iotzak armairuetan, mundu guztiak egiten ditu gauza txarrak, hori abesti honetan, gero beste abesti batean egiten du, egia da bere egoera pertsonala hori dela, ez? Baina ezkontzen aldeko aldarria eta baita matrimonioaren aldeko aldarria agian pixkat oso tradizionala, aurreko diskotan agian gehiago hitz egin du haustura emozionaletaz eta maitasunaren eraginaz bere bizitzan, eta oraingo honetan aipatzen du beak, ez? Beak nahi duela, ezkondu eta umeak eduki, eta zure antza dituen umeak eduki, eta, egia da, gaur egun nola eskuineko mezu horiek ere areagotzen ari diren, oso mezu kontserbadoreak zabaltzen ari diren, uste dut entzula askorentzat Taylor Swiften hau izan dela, egia dela bere bizitza pertsonala momentu horretan dagoela, baina egiten dituzuenan abesti horiek, mezu horiek auspotzen, egon dela behintzat entzulearen zati bat esan duena. Taylor Swift ari zaigu propaganda kontserbadore tradizionalista egiten. Hor bada oso rumorru bat, eta bere inguruan esatean gauza asko, adibidez Travis Kelce bere, eskondu berdan mutilaguna, igual Trumpen jarretzeia dela, atadia pertsonaia asko bere inguruan, argazki askotan Trumpekin zerikusia dakaenak. Orduan hor pixka bat zabaldu da zorromurro hori, eta ez dut uste kasualitatea nikan justu disko hau eta argazki horiek bateatea izan. Orduan. Nik ala ere, Taylor Swifti aitortu behar diot gauza bat bada marketingan oso ona dela. Eta hemen maixulan bat egin duela, disko honekin, ze lehen aipatu dugu Kanye West, aipatu dugu, bere etxaia dela Kanye Westek, egin ziola,
gauza itxusi asko egin dizkiola, eta idatzi zuenean Taylor Swifti buruzko abesti hori dago The Life of Pablo izeneko disko batean. Kanye Westen diskoa da The Life of Pablo izena du. Eta ez da izen bat urte beranduago, Taylor Swiftek atera du disko hau eta izena du The Life of a Showgirl. Eta zer gertatzen da honekin, zuk orain edozein bilatzaietan hasten balin bazara The Life of Pablo bilatzen, idazten duzu The Life of, eta jada ez da Kanye West agertzen, orain agertzen dena The Life of a Showgirl da. Eta orduan, SEO guztia aztoratu du, eta bai bilatzaietan eta streaming plataformetan, edozein pertsona entzutera doanean The Life of Pablo, lehenengo aurretik aterako zaio Taylor Swiften The Life of a Showgirl. Eta hau iruditzen zait, niretzako diskoak, ez zaizkita bestiak gehiago gustatzen, baina diskoak merezi izan du, soilik honengatik. Ez que ez da kasualidadea, iteun danak sane badaka. Bueno, eta, aizu, jolas bat egin behar genula esan duzu egin dugu. Nahi aldezue. Bai. Zerbait behar dugu, zuk imaginazioa behar duzu. Imaginazioa behar dugu, Jana. Vale, a ver. Bueno, gaurko jolasa izango da, ea letra, esangoeten letra, dan Taylor Swiftena, edo Izarona. Pixkat errexea dugu, Jurik. Taylor kontrolatzen du baina, Izaro. Bueno, nik uste ez da lain errexea, Venga, bota. Egia goiurik dakala master bat Izaro inguruan. Zea, jarraitu. Vale, lehengo letra zango izut, vale? Bai. Nire betirako intimitatea eta udabero bat negu oso luze baten ondoren agur esaten diogu elkarri. Zuen ustez? Claro, orain lotxa baten dit, emaitza bat ez zerbait esateak eta ez asmatzeak, ze jarri nahuze. Nik uste dut hori Taylor dela. Ideiarik ez Taylor dela esango nuke. Esango izutegia? Nik kontraitagatik Izaro. Izaro da. Eta bestida, bakizu? Ezakit, edun apuntau, baina, karo, ez eukitzeko bentajaikan hartu ditun erderazko gazteleraz dauden abestiak, eta pasaitut euskerara, ze bestela, herrinekin. Esan leike, bai. Guztiz? Bueno, jarraituko du. Jarraitu. Zegoenikan badaude batzuk. Bai. Bota. Aire gazia eta zure ateko erdoia. Ez nuen ezer gehiago behar izan. Ziur zaude, xuxurlatzen. Inoiz, baino ziurrago. Taylor. Bai. Hau garbi osean. I've never been so sure. Oso Taylor da. Xuxurlatzen eta itzoiek. Vale, jarretiko du. Joan alnaiteke zuzoa zen lekura. Egon algaitezke betian gertu. Betiko eta betiko. Izaro. Taylor Swift. Es que hau kanta ezaguna. Lover. Taylor da. Bai, eta aurrekoa August. Vale. Orduan. Bota. Beste 3 gatzea. Vale. Inigo jolasten ari da, eta momentuz bere erantzunak izan dira Taylor eta Taylor. Akatxo bat egin du, ze bat Izaro zen. Baina bueno, ondo da, Ondo, Inigo, ondo zaz. Vale. Gustatzen zaizkit, iruzurrik edo gezurrik esaten ez duten pertsonak. Ez dut sortea behartzen, existitzen den beldurrez. Oraingoan ez dut beldurrik, zure arrastori jarraitzeko. Izaro esango nuke. Izaro da, eta da... Joel Lopezekin daukana bestia. Me gusta la gente que ni engaña ni miente. Hau inigokin errexi izango zan. Vale, venga, azken nigo bilak. Venga. Nik tematu eta galdetzeko tentazioari eusten diot. Gauza bat desberdina izan balitz, dena desberdina izango litzateke gaur. Ui. Zaila da. Dena desberdina izan balitz? If everything was the same, different. Ai. Inigok dio Taylor. Nik ere Taylor esango dut. Taylor da. Eta azkena, Eta galetu nion neure buruari, nola zen posible begi bizi horiek zuregatik hiltzea. Bueno, Izaro, delirios. Baina, karberdezu beste musikari bat, eske Izaro zorrexea zengo juritza. Bueno, lehenengo asmatu. Bueno, bazian esaldiak. Ez bazen eskin, segurazki, ez denetun asmatuko. Oso antza... Claro. Bai. A ber, egia da,
egia da, arraroa dela entzutea beste hizkuntza batean, hau da, aitortu bertzaiola hizkuntza bakoitzari ere bere estiloa eta esaldi batzuk hobeto funtzionatzen dutela. Bere hizkuntzan. Bazakit ez, niri Wayne Taylorren esaldi bat euskeraz eta betirako iruditu zait itxusia, baina abestia originala ingelesez gustatzen zait. Berdinagian izarrorenarekin ez, negu luzea eta hori gaztelaniaz agian ohituta nagoelako bertsi hori entzutera, baino estilo aldetik eta struktura aldetik zentzu gehiago harrapatzen diot gaztelaniaz euskeraz baino. Inigo izan du, Inigo eta Goiurik empate. Wow, a ber. Da hizkuntzak eragin handia dauka mezoren poetikan hori zalantzarik gabe. Guztiz. Aizu, asko gustatu zaite, ingo dugu gehiotan. Begia esan, nire gustatzen. Nire abixatu aurretik zein den. Zeni kontzertu baten aurretik abeslari horren abestiak entzuten ditu noietako bat, naiz? Berriz letrako goratzeko orduan behar dit. Ikasteko. Posible que esos ojos tan vivos murieran por ti. Tal vez será que ya no entenderás que una ciudad vestida de azul la puede hacer más feliz que tú. Horrela iritsi gara astearen amaierara, ia guardiko 12 dira, eta guk agur esan behar diogu entzulei, Oiana, Eire. Zer bat izan da? Bai, urrengora arte, ni etxikolanekin datorko naiz urrengoan abestiekin. Asko gustatu zaigu jolasa, Eire? Politxe izan da, Bai. Divertido esan da. Bai. Beraz, urrengo batean ere egingo dugu, baina esan bezala, ia eguerdiko 12 dira, beraz, agur esan behar dizugu entzule. Gu, bagoaz, baina estelenean, bueltan izango gara. Keep calm and bigarren kafea.